gaindegiak zenbait diru laguntza jaso zituen foru aldunditik bere garaian, eta diru laguntza horiek jaso izanagatik, ba zera, ezta, estatuko abokatuak helegitea jarri zion aldundiari epaitegietan, eta helegite hori indartzeko, ba besteak beste, ba bueno, ba txosten, bueno, polizi txosten horiek gehitu zituzten, non aipatzen diren hain zuzen ere, ba gure zuzendaritzako kide izan diren personen, ba datu personalak, ba bere iritzia eta bere jarduera sozialekin lotutakoak. Auzia 2015eko udan iritsi zen epaitegietara, orduan guk ja nolabait ere personatu ginen, ba eragindako parte moduan, ba gure abokatuarekin auzian bertan, eta auziko dokumentazioa jaso bezain pronto ikusi genuen, ba halako txostenak ba zeudela, ezta? Eta hain zuzen ere, ba txostenak zeintzu ziren ikusita eta auzi administratibo bat zela kontuan hartuta, diru laguntzei zegokiena, ba erabaki genuen hain zuzen ere hori onartzerik ez zegoela, eta horri beri, ba hori bera froga bertan bera uztea eskatu genuen. Eta eskaera horren erantzunean epaileak berak berresten dugu dioguna, ez, hain zuzen ere, ba datu personalak agerian jartzen direla auzi administratibo batean, ez dela inundik inora ere zilegi, baina are gehiago aipatzen diren edo auzi administratiboan auzitan edo eztabaidan dauden gaiak ez dutela inolaz ere bermatzen, ba datu horiek agerian jarri beharra, ez dagoelako inoren bizitza edo ondasunentzat arriskurik. Beraz, jazarpen ideologikoaren eremuan kokatzen da, ba hori, ez da, ba erabiltzea pertsona hauen ba ibilbide personala gure kontrako edo guri emandako diru laguntzak bertan bera uzteko. Bueno, zoritxarrez herri honetan, ez, Euskal Herria aintzat hartuz, ba, diarduen elkarte orok badaki, ba, azken batean hor bizi duela, ba, jazarpen maila bat edo beste bizi duela eta biziko duela, ezta. Beraz, horregaz gaitu uste gabean harrapatzen, aurretik ere izan zirelako, eta hori, ezta, estatuko ordezkariak, ba, jazarpen luze bat egin duelako, ba, bai gure kontra, baina bereziki udalbiltza eta beste hainbat ekimen sozialen kontra, ezta, eta bereziki laguntza administratibo horiek eragozte aldera. Beraz, hori horrez du inork ustegabean harrapatu, eta hain zuzen ere bertan aipatzen diren pertsonak zoritxarrez ohituta daude bere iritziagatik ba jazarriak izaten, bai. Ondorio bi mailatan azpimarratu behar dira. Bata da, alde batetik, ba, bueno, ba, hor dagoen informazio hori gure kasuan baliatu duten bezala beste kasu batzutan ere ba, baliatzeko prestatuta dagoela, hau da, ez da bereziki guretzat egindako informazio bat. Eta beste alde batetik, ba, nolabait ere, Euskal Herria ba, komunitate bat izan da, ba, komunitate horren barruko bizitza animatzera eta bizitza hori indartzera datozen ekimenak eta bereziki horretan alegintzen diren pertsonak, aintzindaritza lan hori egiten duten pertsonak, susmopean daudela. Katalunian bertan ikusten ari gara azken hilabeteetan nabarmen, eta noski ba, Euskal Herrian hori ez da salbuespena izan. Zoritxarrez, ez da, ba, nolabait ere esan dezagun, ba, bortizkeria edo eta bere erabakia hartu ondoren ere, beraz, indarrean dago. Bueno, Euskal Herriarenak egin duela entzuten ba, bi mende daramatzagu, ezta? eta Euskal Herria biziri dago, ezta? Eta bizi baldin bada hain zuzen da, ba, bueno, ba, bertako herritarrak eta bere antolatzeko gaitasunak eusten diotelako, beraz, ba, bide horretan gu ez gara izango aurreko baino gutxiago eta aurrera egingo dugu, eta etorriko dira berriak.